Miguel Ángel Pascual Larrietak eta Rosa Gómez de Segurak beren familia upategi txikiarekin Arabako Errioxako mahastien eta ardoaren espiritua irudikatzen dute. 17. mendeko upategi zahar batean hasitako jarduerari lotutako belaunaldiak asko dira, denak samanigokoak. 1989an instalazio berrietara aldatu ziren Samaniegon bertan. Somos hijos de viticultores. Mahastizainen seme alabakara. Betidanik ezagutu dugu mahastizaintza eta upategi zaharrak genituen. Egun batean, upategi berri bat eraikitzea erabaki genuen, 4. belaunaldia gara. Upategi berri bat eraiki dugu gure izen-abizenak dituzten ardoak saltzeko. Ekoizpen guztia egitea lortu dugu. Baita esportazioa ere. Algo de exportación. Euren upategiko 3 ardo saritu berri dituzte Bordeleko Challenge International du Vin lehiaketan, nazioarteko ardo lehiaketa garrantzitsuenetakoa. Upategian sartu bezain laster, upategiko erreferentzien erakusketa txiki bat aurkitu dugu, eta jarraian biltegia. Goiko solairuan Rosak eta Miguel Angelek dastatze gela daukate bezeroei arreta egiteko erabiltzen dutena. Hona hemen Bordeleko urrezko domina lortu duten 3 ardoak. Errioxa jatorri izenak guztira 25 domina lortu ditu. Horietatik erdiak baino gehiago, Arabako Errioxak. 3 ardo aurkeztu ditugu. Pascual Larrieta 2016 erreserba, Argia 2017 autore ardoa, eta Tempranillo. Ardo ondu bat 2018ko match bilketaren garaikoa. Pozik gaude, urrezko 3 domina irabazteagatik. Baita lehiaketa honek berekin dakarren prestigioagatik ere. Ardo guztiak 80 urtetik gorako mahasti zaharretakoak dira. Aritz frantziarrez egineko upelak erabiltzen ditugu. Argia eta Tempranillo ardoen kasuan egur berriak dira beti, eta urtebetekoak erreserbaren kasuan. Beratze karbonikoaren teknika erabiliz, ardo gazte bat egiten dugu. Ardo hau oso ondo egokitzen da gurera, Tempranillo eta Biura barietateekin egiten baita. Arabako Errioxako ardo tipikoa da, hemen Euskadin hainbeste estimatzen dena. Beste ardo sorta xumeago bat ere egiten dugu. 10 urte inguruko barrika batean ondutako ardoa da. Oso ezaugarri onak ditu. Ardo zuri bat ere badugu, baina oso gutxi egiten dugu. Biura mahasti zaharrekin egina dago. Matxa ondo heldua dagoenean, ahalik eta kalitate handiena lortzen saiatzen gara, zuri berezi bat egiteko mahasti zahar bat erabiliz. Pascual Larrieta upategiko ardoak hasieratik bertatik saritu zituzten hemengo lehiaketetan. Lehenengoetako bat, Zarzillo lehiaketa izan zen 1984an. Sari honek leku nabarmena du dastatze aretoan. Miguel Ángel eta Rosa elaborazio gunetik paseatzen ari dira. Hemen dastatzen dituzte ardo sarituak, botilartu gabe oraindik. Miguel Angelek erreserbako ardoaz gozatzen du. Erreserba honek ezaugarri berezi batu. Urteterdiko egurrarekin oso zapore leuna hartzen du. Ez da batere konplexua. Ardo zintzoa da, oso ona. 2016ko erreserba da. Rosak argia aukeratu du. Ze iruditu zaizu? Puntu-puntuan dagoela uste dut. Ardo honek agerian uzten du oso berezia dela. Mahatxelduaren adierazpen dotorearen emaitza dela. 2 urte eman ditu barrika barruan eta 2020ko uztailean botilaratu zen. Erabat egina badago ere, ardo freskoa eta alaia da. Oso ardo dotorea da. Ardo onduetarako, Pascual Larrietan nahiago dute Aritz frantziarra eta txigortze ertaina. Aritz frantziarrak oso ezaugarri onak ematen dizkio ardoari. Oso ardo indartsuak baititugu. Tanino askorekin, azidotasun nabarmenarekin. Barrika frantsesak zaporea leundu eta buke ona ematen du. Aritz amerikarrarekin probatu dugu, baina frantziar upela da gehien gustatzen zaiguna gure ardoetarako. Pentsatzen dut gure mahatxengatik izango dela, ditugun mahasti zaharrengatik, bai eta gauden tokiagatik ere. Barietatea ere oso garrantzitsua da. Hala ere barietate berak leku desberdinetan landatuta ez duen emaitza bera ematen.
Gure eremua eta aritz frantziarra ondo moldatzen dira. Probak egin ditugu eta hor daude emaitzak. Pascual Larrieta upategian kalitatezko ardoak lehengaiekin hasten dira, Arabako Errioxa osoan bezala. Mahastia da gure ardoen funtsa. Klimak, mendiaren eta Ebroren eraginpean, lurzoruak eta batez ere, handui bakoitzean jarritako arretak markatzen dute Arabako hegoaldeko ardoen kalitatea. Yo diría que Mahastia, lursaila, mahatxondoen zaintza, hori da dena. Hori 180 edo 180 da. Gainerakoa elaborazioa da. Jakin beharra dago mahastia nola zaindu, lanak noiz egin, gauzak ezin dira egin norberak nahi duenean edo bati ondo datorkionean. Handuiari ondo datorkionean baizik. Horren arabera egin behar dira lan guztiak. Eta horrekin emaitzak lortzen dira. Gure mendikatea, Toloño mendikatea, gure lurzorua, Ebro ibaia, horiek dira gure eskualdeko arduen benetako egileak. Duela aste batzuk, elurrak eskualdea bisitatu zuen. Mahastientzat ona eta mesedegarria loraldiaren aurretik gertatu baitzen. Naturak aurrera jarraitzen du, baina mahastizainen eskua ezinbestekoa da uzta on bat lortzeko. Urrian mahats bilketa egin arte, lanen zerrenda luzean pentsatzen ari dira Rosa eta Miguel Ángel. Pues nos quedan varios trabajos. Oraindik hainbat zeregin falta dira. Garrantzitsuena mahastia ongarritzea da. Ondoren, beharra duten lursailak landu egingo ditugu. Kontuz egin behar da, ager daitezkeen izurritea kontuan hartuta. Lorea behin sortuta, udaberriko kimaketarekin hasiko gara. Gero, haienketa etorriko da. Sulfatoekin eta sufrearekin ere tratamenduren bat egin beharko da izurritea kontrolpean izateko. Ez daukagu izurriterik, baina prebenitu egin behar. Plaga, sino por prevenir. Pascual Larrieta familia upategi txikia, nazioarteko lehiaketetan garaile. Mahastiak eta ardoa hariman daramatzaten eskualdeko biztanleen espiritua ederki irudikatzen dute Rosak eta Miguel Angelek. Baxurako euskal flota bete-betean sartuta dago antxoaren eta berdelaren kosteran. Antxoa eta berdeleguna Getarian izan zen, eta maiatzaren hasierako harrapaketei buruzko datuak emateko aprobetxatu zuten. Dagoeneko 4.600 tona antxoa eta 8.000 tona berdel harrapatu dira. Eusko Jaurlaritzak aparteko diru laguntzak eman ditu, 3,5 milioi eurokoak guztira, Ukrainako inbasioaz geroztik izan den kostuen igoera konpentsatzeko. Ukrainian gertatzen ari dan gerra hori Rusiaren inbasioaren ondoren, baita ere, honea arrantza sektoreari ere eragiten dio, erregaiaren prezioa dela, eta beste hainbat gai gertatzen direlako sektore guztietan bezala. Eta zentzu horretan Eusko Jaurlaritzak aparteko diru laguntzak ezarriko ditu, 3,6 milioi eurotakoak, nolabait produkzio kostuen igoerak konpentsatu ahal izateko. Bigarren urtez jarraian, Eusko Labeldun antxoa euskal arrandegietan dago. Kalitate honeko produktua da, freskoa eta euskal arrantzaleek harrapatua. Patxi Ruiz de Samaniegok eta Juan Gilek kroketak.eus enpresa sortu zuten 2020ko azaroan. 2021ko martxoan merkaturatu zituzten lehen kroketak, eta orduz geroztik, betidaniko bilagun hauek beste 3 pertsonari ematen diete lana. Lantegi bat dute Jundizen, eta salmentagune bat Gasteizko hornidura merkatuan, kroketeria. Dulantziko Erauskin familiako jatetxean lan egin zuen Juanek eta jatetxeko kroketen arrakastak horrelako negozio bat zabaltzeko ideia eman zion. Sukaldari gisa izan dudan ibilbidean, produktu honek oso emaitza ona eman du beti.
Familiaren etxean eta lan egindutan beste jatetxe batzuetan, erauzkinenean adibidez, lantegi bat zabaldu nahi nuen, baina artean etzen une egokia. Egun batean Patxik eta biok zerbait egitea erabaki genuen. Ekitaldien ordua joana zela ulertu genuen, eta argi ikusi genuen kroketa gastronomikoak saltzeko unea zela. Kroketa bereziak egin nahi genituen. Merkatua kroketaz beteta dagoelako, eta gureak oso bereziak dira. Lantegian barazkiak prest dituzte behi gisatua prestatzeko. 5 zaporerekin hasi ziren, eta orain 14 erreferentziarekin egiten dute lan. Gure proiektuarekin hasi ginenean 5 zapore genituen. Beasaingo odolkia, Idiazabalketua, Lumagorriren gisatua, Euskal Txerri urdaiazpikoa eta Euskal Txerri txistorra. Gaur egun 14 zapore ditugu gure lokalean. Oso kontuan hartzen dugu lehen gaien urtaroa. Orain, udaberrian, perretxikoekin gabiltza. Baratzea beste mota bateko produktuak eskaintzen hasi da. Beraz, hurrengo hilabeteetan zaporeak aldatuz joango dira. Zaporea edozein dela ere, bexamela da kroketak egiteko osagai nagusia. Osagai guztiak 0 kilometrokoak dira. Gazta, gurina, irina eta esnea tokikoak dira. Halaber, gertuko produktuak dira beikia, urdaiazpikoa, odolkiak edota gazta. Formula berezi bati esker, gure kroketak krematxoak dira, eta arrautza irinezko geruza oso fina da. Gainera, bada bereizten gaituen beste zerbait. Bertoko produktuak eta 0 kilometrokoak erabiltzen ditugu. Lehen gaiak dira gure kroketa guztien oinarria. Etxarri aranazeko ekoizle baten esnea erabiltzen dugu, gatza ainanako gatza da, irina harinera ibarrondokoa, gurina kaikurena, txerri guztia euskal txerrikoa da, oilaskoa lumagorrikoa, odolkia beasaingo ekoizle batena, edota laleze gaztandegiarekin egiten dugu lan. Basoko perritxiko eta fruitu guztiak ere 0 kilometrokoak dira, basokoak, landukabeak. Bexamel saltsa aurreko egunean egina da eta luze zegoten utzita, Rebekak boletuz kroketoiak prestatzen hasi da. Bolak arrautza irinetan pasatuz doaz. Kroketak.eusek eskaripean egiten du lan, estokik gabe eta 12 eguneko iraungitze datarekin. Orain kroketoia egiten ari gara. Boletuz hori bat darama. Eskaripean egiten dugu lan. Soberan ezer gera ez dadin, guk ez baitugu kroketarik izozen. Egunero behar duguna baino ez dugu egiten. Bexamela barruan jarri, makina kroketoiaren tamainara erregulatu, eta hemen kroketoia. Kroketa motaren arabera, ogi birrindu bat edo beste erabiltzen dugu. Kroketak ontziratzeko erabilitako erretiluak zigilatu eta etiketatu egiten dira. Kroketei forma eman ondoren, ontziratu egiten ditugu. Eta behin ontziratuta, etiketa jartzen diegu. Lote zenbakiarekin eta iraungipen datarekin. Arturo arduratzen da eskaerez. Erretiluak kameratik atera eta banaketarako ontziak, kanbro deituak, bete egiten ditu. Ontzi hauek temperatura gordetzen dute. Osteko furgoneta bat erabiltzen dute banaketak egiteko. Orain eskaerak prestatzen ari gara, salmenta puntura eramateko. Ontzian, kanbroan sartuko ditugu, eta hemendik furgoneta isotermora joango dira. Horrela ez baitugu 4 graduko hotzkatea hautsiko. Erretiluak ondo zigilatuta egon arren, eskaerak kartoi batekin bereizten ditugu. Eskaera bakoitzeko kroketak ondo babestuta daudela ziurtatu nahi dugulako. Furgoneta prest dago Arturok banaketa hasteko. Karga eremua 4 gradura dago.
Rebeka bestalde, Euskal Txerri arrazako urdaiazpiko kroketak prestatzen hasi da. 7, 12, 30 eta 40 gramoko formatuak egiten dituzte. Sí, vamos a hacer otro formato. Orain beste formatu bat egingo dugu. Urdaiazpiko kroketoi bat egin behar dugu. 30 gramokoa. 4 formatu ditugu. 7, 12, 30 eta 40 gramokoak. Makina kargatu behar dugu. Cargamos la máquina. Hemen 6 edo 7 kilo sartzen dira. De masa. Bagoaz lantegitik kroketeria ezagutzera Gasteizen dago, Hornidura merkatuan. Lokal hau 2021ko azaroaren 20an zabaldu zuten eta kroketak.eusen saltoki nagusia da. Kroketak.eusen Gasteizko erdialdean, justo Abastos plazan, erabaki genuen kroketeria bat zabaltzea. Bezeroekiko arreta zuzena izan genezan eta produktu freskoa beraien gana gerturatzeko. Postu hau hementxe jartzera erabaki genuen, produktu lokalaren sinaderako eta produktu freskoa hementxe barnebiltzen delako Gasteizen. Beste salmenta bide batzuk badituzte eta laster banatzaile batekin hasiko dira. Urtebete pasatxo merkatuan eta kroketa.eusen kontsumitzaileen harrera ona susmatu dute. Gustoko azoka termometro ona izan zen. Kroketak.eus martzan jarri genuenetik, toki ezberdinetan ibili gara, Abastos plazan azararen 20an zabaldu genuen postua, eta gero Abastos plazatik kanpo ere joan izan gara feria ezberdinetara, Gustokon eta herri batzutan ere ibili izan gara. Harrera hon izan dugu, jendeari gustatzen zaizkio guk egiten ditugun kroketak, zaporean karakteristika handiak ditulako, intentzidadea, kremosidadea, eta, han eta hemen nahiko ondo sartzen ari gara jendeakin. Produktu hau ezagutzeko modurik onena dastatzea da. Kanpotik kurruskaria eta barrutik suabe eta gozoa dela ikusiko dugu. Patxi eta Juan bertoko eta kalitateko lehengaiekin egindako produktu bat merkaturatzen duten bi ekintzaile dira. Kroketak.eusen atzean beraz, euskal ekoizle txiki asko dago. ko urrian, Xabi Unanuek Landaolloen etxalde bat muntatu zuen Nolaberrian eta Euskaber Kooperatibako bazkide egintzen. Horrelako ustiategi batean, lan mota asko egiten dira egunero, baina zeregin nagusietako bat, errunaldi bakoitzeko arrautzak biltzea da. Xabik bere hegaztien ongizatea arduratzen ematen du denborarik gehiena. Goizean goiz etortzen naizenean, aldatzen naiz goiti bera, kanpotio inongo gaitziko ez ekartzeko. Eta gero, begiratzen dut, hemengo markadoreak, zeman janduten, ean duten, gauzak ondo dauden, ez, ikusteko. Eta gero ondoren, barrua sartzen naiz, ikusteko, dana instalazioak ondo dauden, ez dauden, lurreko arrautzak biltzeko, hori ondoren, hemen jartzen naiz, arrautza biltzen, oioak askatzeko ordua iristen den arte, eta orduan kanpoan behitza pixkat, ondo gatzen dien, ez dien oioak, eta hori ondoren etxakoten ez bezkatzea. Bere familiaren bitartez, Xabik beti izan du harremana lehen sektorearekin, baina profesionalki etzen inoiz horretan aritu, Irantzuaga hegazti etxaldea sortu zuen arte. Betidanik ezautu dut, baserriko lana, nire osabak, nire aurretio, esne behiak eduki itxustelako, eta orduan beti ezautu dut eta gustatu zat. Baina nire honek beti fabrikatan lan indet, eta iritsi izan momentuak, seme bat izan genuen baita, eta denbora gutxi uste zidun, eta lanak, eta konziliazio moduan bezala, iritsi ustegun, era bat izango zala,
hori lortzeko, eta orduan animatu ginen eta jarri genuen. Euskaber kooperatibako etxalde guztiak antzekoak dira. Baina kasu honetan garrantzitsuena belardia da dudarik gabe. Oiloak bertan egoten baitira ilundu arte. Nabe honek dauzka 760 metro karratu inguru, eta normalean oiloak barruan egoten dira gauean eta goizean lehenengo zatian, eta gero ja guain 12, baina normalen lehentxo izaten da, ateak irikitzizkeu eta edukitzen dute egun guztia irikita ateak, eta dauzkate 26.000 metro zelai, nahi dutenean anibili, barrua sartzen dira, jaten dute, edaten dute, berriro atatzen dira, eta ean kaixa ibiltzen dira. Kooperatibako bazkide izateak abantaila asko dakarzkio baserritarrari. Produktuaren merkaturatzea da garrantzitsuenetako bat. Suposatzen du denbora aurrezte ikeragarri bat. Oiloak zaintzeko eta produktua zaintzeko erabili daukaguna komerzializazioan ibili beharrean. Elikadura ere Euskaberren ardura da. Oiloen janaldiak panel txiki batean kontrolatzen dira eta hegaztien ongizatea zein den jakiteko termometro ona da. Janaria Euskabergo granja guztietan berdina erabiltzen da. Eta hori egiten da, gure arrautza granja bateko izan, besteko izan, aldan homogeneoena izateko. Aldan antzekona izateko arrautza. Orduan, siloetan edukitzen dugu jana, eta siloen azpian baskula batzu ditugu, eta baskula horiek markatzen digute egunero zenbatearaino jaten duten oiloek. Eta orduan, oiloek amiste gramo jaten badute gehiago o gutxio baldin bada, gu badakigu oiloak ondo dauden, o ez dauden, o zegoeratan dauden. Arrautza ontziak betea ala, Xabik biltegira eramaten ditu. Euskaber astean bitan pasatzen da arrautzen bila, zentralera eramateko eta produktua merkaturatze puntuetara banatzeko. Guain jarriko ditu papela, non jartzen don, nongoak diren, zenbat dauden, eta noizti noa bildu diren. Oiloak zelaira ateratzeko ordua da. Xabik ateskak ireki eta pixkanaka 6.000 oiloak irteten hasi dira. Bakoitzak, arauz, 4 metro kuadroko belardia du. Xabirentzat eguneko unerik onena da. Politena, eguneko politena hoxe da. Horrek matizu pozik handina. Hauek atea baino lehentxo hasten dira, atea joka, erikitzen danen, ikustezu nola atatzen dien dana golpetio, eta ikarazko poza ematen du, nola atatzen dien, ze ilusioekin atatzen dien, kanpoa. Gehien bat, beraien osasun aldetio, ibiltzeko aukera. Batzuak ibiliko die, beste batzuk ez ibiliko, baina aukera izatea, nahi duten guztia ine ibiltzeko. Nik uste, notatzen zaiela, urrutien ikuste dituzunen, ondo ikuste dituzunen, oso sontxu daula oioa. Arantza Armendariz Euskaberrekoak Xabi bisitatu du Olaberrian. Kooperatibaren ohiko zereginetako bat da. Aldizka, ekoizleak bisitatzen ditu guztiekin harreman estua izateko. Euskaber da, iazko urtetik kooperatiba bat, 34 baserritargean momentu enten, eta orduan, baserritarrak jende oilok zaindu, eta gero Euskaberria etortzen da arrautza guztie, eta horret jenda ontziratu eta banatu. Eta bakarrik dauzkeu 0 eta 1 zenbaki oilok. Kontsumitzaileek jakin beharreko informazio guztia estutxeetan dago. Kodeen lehen zenbakia da garrantzitsuena, 0 ala 1. Landaoiluen arrautza ekologikoei 0 dagokie, landaoiluen arrautzei aldiz 1. Lehenengo digitoa beti da zenbaki bat, eta da 0, 1, 2 edo 3. Euskaberren bakarri dazkeu 0 eta 1, zesan nahi donek. 0 da ekologikoa, esan nahi do. Oiloa aske bizi dala eta kanpoa ateatzen dala. Eta jaten don pentsue dala ekologikoa. Gero dakeu 1 zenbakie, dala oiloa bizi da aske, kanpoa ateatzen da, baina jaten don pentsue ez dauke zertan ekologikoa izan beharrik, Gure kasun, 150 baino gehiago hartoa da. Gero dakeu 2 zenbakie, eta esan nahi do,
Olioa aske bizi dela, baina barrun ez da kanpo ateatzen, bale? Eta gero, hirue da, olioa bizi dela kaiolatan. Hoi, nik uste importantea dela Euskaberren bakarri dakeu 0 eta 1. Gero dakeu zigilu hau, eta da handa, Asociación Nacional de Defensa de los Animales, hok etortzen die eta zertifikatzen due, olioa aske bizi dela, kanpoa ateatzen dela, eta gero dakeu label zigilue, dauna dakeu ez, bertako produktua, kilometro 0, baserritarren ongiztante, gauza asko esan nahi ditu labelak, ez? Iazko uztailean, Euskaberrek aztegi bat zabaldu zuen, produktuaren kalitatean urrats bat aurrera egiteko. Huetoko hiloaztegik Euskaberrentzako erronka importantea da, ze lehen hau etortzen zien oilok 17 astekin, orduan hasten die arrautza jartzen, eta guain 100 batekin esartzen die huetoko etxe hortan, eta orduan gero aur bizi die, gero baserretan bizi behar duen bezala, orduan ez du inungo aldaketa nabarmenik sumatzen, gero bizi behar duen lekutan. Euskaberrek kooperatibistei eskaintzen dizkien zerbitzu nagusiak 2 dira, salmenta eta aholkularitza. Dudik gabe garrantzitsunak ekoizle die, ez? Baina Euskaberren papela nik uste oso importantea dela, ze imaginatu goizero etorri, arrautzak bildu, ontziratu, fetxatu eta gero banatzea junbarko arlue bakoitze bere arrautzakin, ez da oso biablea, ezingo litzeke, bakoitze bere bezero aukeratu beharko lituzke. Eta orduan ikusten dut, labore komertzialoi oso importantea dela alde hortatik, beraiek ean lana egiten due oilok zaintzen, eta gero ontziratu eta banatzeko lanoi Euskaberren ardura, azkenik Euskaber beraiek die, beraiena da enpresa. Baina lanoi nik uste ondo bideratuta daula. Oiloen elikadura ere funtsezkoa da. Etxalde guztiek berdin elikatzen dituzte oiloak. Hartoz egina, jateko honek elikagaien segurtasuna eta produktuaren kalitatea eta homogeneotasuna bermatzen ditu. Nik uste oso importantea dela, norbaitek gaua ematen dona, segurua izan beharra dauke, ez? Garanti bat euki beharra dake horrek ez diola minik ingo, ez? Osasunei. Hoi, garantizatuta da, noski Euskaberren, eta gero, nik uste importantea dela baita, zuk edo Mungiako, edo Tolosako, edo Olaberriko arrautza bat jaten dezunen, ezin dozu antzeman, dana berdine beharra izan, bestela ez luke sentiduko nedanak. Azken emaitza badakigu zein den, kontsumitzaileok 0 kilometroko arrautzak eskura ditzakegu, ekologikoak edota eusko labelak ziurtatuak. Etxalde hauei esker, Euskadiko landa eremuak bizirik dirau.